Bergarako musika eta dantza eskolak antolatzen dau, Bergarako udalan laguntziakin, eta hemen txaduzku, aurten be, 8 bikote, prest, eren, fandango eta harina, alik eta onduen erakusteko. Eta esan baitxa, Gipuzkoako Euskal Dantzari Biltzarreko 3 kide izango ditugula, epaile lanetan, Arantxa Garin, Hernaniarra, Jone Idiazabal Errenteriarra, eta Gabriel Alonso, Sestaoarra. Trikitilarisa berriz, Julen Maestro eta Itziber Estanga izango ditugu. Baitxa itxatu, sarixak zeintzuk izango dien, lehenengo sarixa udalak emondako garaikurra txapela zapixa eta 200 euro izango dira, bigarrena garaikurra eta 180 euro, hirugarrena garaikurra eta 170 euro, eta dantzatuko daben beste guztiak 125 euroko dieta jasoko dabe. Eta beste ibari, hasingo gineke, trikitelari 6, Julen eta Itziber prest dauzkau, eta lehenengo soinu proba, eitzeko, joteko, lehenengo piesia, eta gero orkestuko ditugu banan-banan bikotiak. Aurrera da. Eta oin, sosketan irtendako moduan, joango ga orkesten, bikotiak banan-banan, da pauso bat ingo dabe bitxartian. Aurretik, harina proba izango da.
Eta oin bai, soinu froga gain da gero, ezautuko du sosketan, zela tokau dien, ordenia eta ezautuko ditugu dantzarixak. Lehenengo bikotia, Julen, Murgiondo eta Saioa Galarraga Bergararrak. Julen Berrondo eta Nagore Berrondo erresildarra. Txalo bat! Beñat Olano eta Amaia Uralde Gasteiztarrak. Txalo bat ere. Ekain Uskudun eta Laura Bastida Azpeitziarrak. Txalo bat! Gorka Etxeandia eta Sara Txabez Gasteiztarra. Txalo bat! Iker Sanz eta Ane Urruzola Lezo eta Bilabonati datozenak. Txalo bat! Jonander Iriondo eta Maider Arrieta Azpeitziarrak. Txalo bat ere. Eta 8. Amets Amubieta eta Larrainaga Azpeitziarrak. Txalo bat ere.